Egun hon ikasleak, gaur ikasiko dugu zer den ibiltartea. Ibiltartea da funtzioak I ardatzean hartzen dituen balioen multzoa. Adibide honetan ikusten dugunez, zein da balio minimoa funtzioak hartzen duena? -3. Noraino hartzen ditu balioak? Kasu honetan, zati honetan 2 arte, eta biak sartu egiten dira, puntu beltzak esaten dugu kortxetea jarri beharko dugula, eta hemen ere argi ikusten da -3 ikutu egiten duela. Beraz, ibiltartea zati horretan izango da -3tik 2, eta bian ere kortxetea jarriko dugu. Segitzen badugu, beste zatitxo bat daukagu, eta zati hau dijoa. Minimoa 1tik noraino? 6 arte. Eta biak sartu egiten dira. Bai? 1tik 6. Beraz, jarriko dugu beste tarte bat, gogoratu zela tarteak elkartzeko, eta esan dugu 1tik 6. Bai? Azkeneko zati hau ez da beharrezkoa sartzea, zeren eta ja badaukagu -2 ja sartuta eta bia ere bai. Orduan horrela geratuko litzateke ibiltartea, ariketa horretan. Ariketa honetan aldiz, ikusten dezute, balio minimoa funtzioak hartzen du I ardatzean, beko balioa izango litzateke 0. Noraino? Kasu honetan ikusten dugu 5eraino. Eta biak sartu egiten dira. Beraz, sartuko dugu bi kortxetetan 0tik 5. Hori izango litzateke ibiltartea kasu horretan, 14. Eta beste adibide bat adibidez, hartuko dugu 15. Eta hartuko dugu ezkerreko grafikokoa. Ikusten dugunez, beko balioa funtzionetan izango da -2, noraino? Ikusten dugunez, ematen du 4 arte doala, baina funtzio hau infinitura ez doa gora, hemendik eta hemendik. Beraz, ibiltartea izango da -2tik infinitoraino. Orduan, ibiltartea 15. izango da -2tik sartu egiten dela infinituraino. Gogoratu infinituak minus infinitua bezala jarri behar dugu parentesiarekin beti.